Ama. Ikastola, ama. Ze pasa da? Manifa dagoaz, soprefetaekin lagundu. Txomin, ekaitz, lagundu guazen futbolean irostea. Zerbait egin behar dugu. Badakit, haien bila noa. Kaskoa. Neka eginda zaude! Gau osoan loin ezinik pasa dut eta kontatu behar dizuet, esplikatu behar dizuet. Zatoz gurekin! Zer duzu, amets? Kezkatuta nago gure ikastolarekin. Zeba? Ezagin nondik hasi. Ba hasieratik. Hoize, Tori, hartu indar pixkat eta kontatu. Begira, gure ikastola ni baino lehen sortu zen. Guk ikasi genuen ikastola hura besteak bezalako eskola bat zen, baina aldi berean etzen besteak bezalakoa. Guraso batzuen ekimena iaia erokeria bat izan zen, ikastolak sortzea. Modu erdi klandestino batean eta legearen bidez idorretan ibiliz, beren aurren hezkuntza euskaraz bermatuko zuen eskola berri bat asmatu zuten. Pentsatu zuten eta egin zuten egin behar zen guztia. Zenbat bilera, zenbat festa dirua biltzeko, zenbat lorik egin gabeko gau, hasieran irakasleak ere bolondrez hasi ziren. Ordutik ona bidea egin du ikastolak, eta hasiera hartan erokeria bat zena, orain gauzarik zentzuzkoena bezala ikusten du edozeinek. Edozeinek lege batek izan ezik. Legea da agian orain zentzurik ez duena. Legea da agian erotu dena. Oso polita kontatu duzu, amets, baina zer esan duzu? Ba, esan du... Pirri, zer esan du? Esan du, haien gurasoek, eta gurasoen gurasoek, eta lagunek, eta baita gure Amona Josefinak ere, ikastolak sortu zituztela. Aurrek euskaraz eta lai ikastezaten. Eta lege zar bat medio! Arriskuan direla ikastolak. Bai, ikastolak laguntzari gabe utzi nahi dituzte eta diru laguntza publikori gabe
gure ikastolak kolokan eta arriskuan daude. Baionara suprefet berria etorri da eta holakoxea da Baionako suprefeta. Katxi porreta ze superjeta! Kontxoli de Montri, guazen Hendaiako ikastolara! Guazen? Sentitu, pentsatu, ekin! Ametxekin! Guazen! Jupi! Eta zuek Amona Josefinarekin geratuko zen. Ez astoratu, amets. Hori, ez astoa astu! Astota, astondo! Ez urduritzeko esan diot eta. Tori amets, Amona Josefinak eman dizkit ikastolara txukun jantzita joateko. Pepita, Hendaiara guaz. Esan zure lagunei. Ez zaitugu ahaztuko. Ez da. Agur. Sentian kukulen argi printzak, zentzumen esnatuen askanai bortitzak, esnezko hortzak eta ezinezko hitzak, mintzatuz ikasten du entzuten bizitzak. Gure ikastola da hortzen erne mina, hizketan ikasteko hotsa hitz egina. Gure ikastola da hortzen erne mina, hizketan ikasteko hotsa hitz egina. Eguerdirako ara hasten naiz idazten, eta korapiloak askatzen ikasten. Atz bihurtzen den hitza ez delako azten, pentsamentu txiki bat hasten da marrazten. Gure ikastola da arbela urdina, idazten ikasteko igeltsuz egina. Gure ikastola da arbela urdina, idazten ikasteko igeltsuz egina. Arratsalde partean ona zenbakiak, txokolate tableten puska ebakiak, estaltzen badizkigu bibegi zapiak, ea nola marrazten ditugun zazpiak. Gure ikastola da trenbide burdina, kontatzen ikasteko olez olegina. Gure ikastola da trenbide burdina, kontatzen ikasteko olez olegina. Iluna barrez berriz hitzaren jolasa, harreman bide sakon delako solasa. Gorde ez da ikasi hitzaren arnasa, ikasi dan ikartu eta zuri pasa. Gure ikastola da besteen berdina, ikasten ikasteko aurrentzat egina. Gure ikastola da besteen berdina, ikasten ikasteko aurrentzat egina. Gure ikastola da hortzen erne mina, hizketan ikasteko hotsa hitz egina. Gure ikastola da arbela urdina, idazten ikasteko igeltsuz egina. Gure ikastola da trenbide burdina, kontatzen ikasteko olez olegina. Gure ikastola da besteen berdina, ikasten ikasteko aurrentzat egina. Gure ikastola da gure herrigina, bizitzen ikasteko euskaraz egina.
Gure ikastolak lege babesa behar du beste eskolak bezalakoa delako, baina batez ere gure ikastolak jende babesa behar du, ez delako beste eskolak bezalakoa. Aupa zehaska! Gora gure ikastola!